Batetik, Unai Asurmendi Etxarte, Gipuzkoako Foru Aldundiko planifikazio teknikaria daukagu. Egunon, Unai? Gero, Amaia Elizondo Martiarena, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioko ordezkaria. Egunon, Amaia? Eta azkenik, Anju Martínez de Rituerto Arregi, gorputz heziketan lizentziatua eta 29 urtez derrigorrezko bigarren hezkuntzako irakaslea. Orduan, zuena da hitza eta bukaeran izango duzue tartetxo bat galderak eta ekarpenak iteko. Ados? Hemendik ingo zu? Bai. Ez mozu. Hau zuria gazta? Herrik asko. Bueno, oindo? Ez, entzuten da, ez da? Bale, bueno, lehenbizikoz eskerrik asko Oñorriri, gonbidapena itaatikan. 15 minutu eman dizkiate, orduan apur bat urduin nago, berez hitzeiteko joera handia daukat eta gauza asko esan nahi dut oso denbora gutxian. Orduan, barkatu berborrea azkarra eta korrika ibiltzia. Zorionez, gehiengoak ezagutzen gara eta deitzen bagaituzue, ara jongo gara gure unidad mobilarekin, bale? Maidazu, 15 minutozkat bost dauzkadanean, maidazu denbora, bale? Hau nola da? Hola, xerta? Bale, bat bita iru. Bueno, nik 15 minutuan 3 gauzen goitut. Kokapen kontzeptual txiki bat, txalotu nahi dut orain arte egindako ibilbidea, ze gaur buru belarri jarriko gara zer falta dan, eta iruditzen zait jarri bardala balioan zer egin duzuen bereziki. Duzuen hortan, azentua ipinen nahi dut, zego aldundia gara, eta guk ez dugu eskola kirola egiten. Egiten dutzuena zuek zarete, guk asko jota eragin, sustatu, proposatu, baina lehen lerroan zabiltzatena zuek zarete, eta nik uste dut hori gaur balioan jarritzen saiatuko nezen gauza badala. Eta bukaeran proposamen txiki baten goizuet, spoiler txiki bat, aurten aldundiak egiten ari dian gauza, baina publikokiateko gara, eta orduan gaur primizia txiki batzuk emango izkizuet. Konforme? Eta aldela bukaera inspiratu eta inkluso ondo pasatzen baldin badugu, apozik jungo naiz. Burrukan ari naiz. Ez da lortzen? Jesus. Bale, kontzeptualizazio hortan, lehenbiziko kontzeptu hauetan 2 gauza naizkizue jorratu. Bat, jarduera fisikoaren sustapenaren paradigma aldaketa dator, pixkat Oñorritikan adierazi digutena, sarea, tokia eta ekitatearen ikuspegian, eta hau netzako da metafora bisual txiki bat, esplikatzeko hau dela jarduera fisikoaren orain arteko sustapena. Aipatu duzu eskola kirola ezigarria dela, osasungarria izan daiteke, edo baloretan ezi, eta justo kontrakoare bai. De hecho, pentsatzen dugu igual, hegemoniko hitza aipatu duzu eta hegemonia hortan berezik igual, orain arteko eskola kirola, jarduera fisikoa eta kirol politika honen inguran jundira. Erdigunean gizonezkoa, txuria, futbol zentrismo ikuspegi batekin, hori bakizu zein dan ordan, da ze balore transmititzen digun, eta ertzetan geratzen dira igual ekitatearen ikuspegiakin diputazioak txertatu nahi duen paradigma honetako kontso batzuk. Datuak azkar eta motxian, horre piramide inbertitua, jarduera fisikoaren sustapenean egun 125 hirugarren adinekoa da, Gipuzkoako udalerritan erdila 2005 biztanle baino gutxiago dauka eta gure politika nahiko urbano-zentrista bilakatuta dago, 155 patologia kronikoa dauka, 110 etorkina dira, 105 RGIa kobratzen dut, eta bare hor pobre ez ofizialak 115 bat diranak, desgaitasuna 110koak eta aniztasun sexualaren inguran oso datu gutxi dauzkagu, haintxe gaituzekin gabiltza eta azgare lortzen ari hendikan informazio asko. Hau da orain arteko kirolaren politika. Eta hau da orain arte igual nahi gabean edo gatozen lekutikan egiten ari garena. Orduan hemen galdera polit bat. Ze gorputz falta zaizkigu gure eskola kirolean? Borrokan ari naiz. Bale, ondo. Bale, Oñorrik planteatu duen behetik gorako paradigma sarean lan egitea, munduko osasun erakundeak planteatzen duen ikuspegia da. Orduan hemen ekarri zue diapo hau, ez dizuetan esplikatuko, baina hemen balioan jartzen dirana da sarean lan egitea, arazo konplexuei, soluzio konplexuak eman bartzizkiola, behetik gora egin behar dugula, eta datu puntual berri bat, netzako eskola kirolak arreta ipine barko dira, eta da, lehenbiziko aldiz, 2020an publikatu dutenean, 0,5 urteko jarduera fisikoaren sustapenerako irizpideak eman digute. Honek, ematen digu igual perspektiba berri bat, zain arte eginan Benjamin Alevinei buruz hitz egiten, eta behar bada, irikin barko dugu espektrua.
Hau paradigma berriaren ikuspegia da, paradigma berri hontan pasatu behar dugu kudeatzaile izatetik erraztaile izatera. Bezeroak eukitzetikan, bezero horiek buru jabe bihurtu, eta lehen esan dugun bezala, umeak erdigunea jarri eta protagonista bihurtu. Paradigma horretan jak kiroletakook ez dugu gauzak antolatu behar. Sarean besteekin, hezkuntza teknikariarekin, igual ikastetxeko orientatzailearekin, udalak elkarrekin antolatu beharko dira. Orduan, paradigma erabat aldatzen da, bai, unidirekzionala izatetikan, sarelan ikuspegi batekin. Hori, paradigmaren kontzeptuari dagokionean. Eta bigarren kontzeptua, gero gure atzetik etorriko dian ponentekin sartuko naiz. Gaur, eskola kirolari buruz hitz egiterakoan, hitz egingo dugu multikirol programetaz. Ikastetxeetan bereziki garatzen diren programa dira, ikasturte guztian zehar, gainontzeko beste ikastetxeekin. Baina eskola kirola hori da, edo da eskola adineko kirola. Hartzen dugu dekretoko, pandemia garaian egon garen eskola adineko kirola, eta are gehiago. Hori guztia, ekintza antolatuei buruz ari gara hitz egiten. Eta ez antolatua, han, OMSeko ikuspegi horrekin, markatu izuet, kale jolas autonomo librea, estrategikoki iruditzen zaigun linea bat izan beharko duela. Orduan bai, gaur, ibiliko gara, bereziki, eskola kirola, hau da, ikastetxeetan garatzen dugun eskola kirol programa komunitario horietaz, baina eskola kirola behar bada hori guztia, inkluso igual saltoa da, kirola kendu eta jarduera fisikoari buruz hitz egitea, bai? Azkar nijoa, hau danak pentsatzen dut ulertzen dela, orduan, nijoa. Bau importante eruditzen zait, leno esan dizuedan bidetik junda, bai? Uste dut, balioan ipine bardiala 30 urte hauek, niretzako ikuspegia horixe bera da, edalontzi ardi beteta dago, eta gaina izan gara pixka bat a kontrakorriente. Jarriko dizuet, hori zer da? Granadako eskolak, azkarri giguaz. Batatzea, eskerrik asko. Hau da Granadako eskola kirola. Euskadin, 80 hamarkadan okurritu zaigun ikastetxeak izan zitezkeela eskola kiroleko hastapen gune bereziak. Hoi da la hostia. Hori hemen normala da, hemen hasten gara diskutitzen, diputazioak ez du egiten, udalak ez du ipintzen, baina abia puntua ikastetxeak izatia, hostia, irautza da, Hori adiez balioan ipiniko nuke, bai? Egia da, Jesus, burukan ari nahi zonekin, Zer da hori? Gipuzkoako euskalkien mapa. Ez. Diputazioarentako eskola kirol antolaketa guneak. Esan dizuegun oinarriko ikuspegi horrekin iruditzen zaigu eskualdeka lan egitea izango dela eskola adineko kirolaren konponbidea. Orduan, Gipuzkoa 18 eskualdetan banatuta daukagu, eta spoiler horretan adieraziko dizuet, gure ahaleginak bide horretan hasi dira, zenbait lekutan, igual ofizialaztu egin, baina hemendik jungo gara. Ez zaigu iruditzen berdina izango dela Amezketako eskola kirola edo Intxaurronda auzoko eskola kirola. Orduan ikuspegi horiek oso aintzat hartu ditugu. Ez biztanle kopuruarekin bakarrik, baita sozioekonomikoa, kulturalak eta bestelako ezaugarriekin. Positiboan, lehenengo puntua eta maiuskulas dago horregatik. Tokiko hezkuntza komunitatea eta egitasmo partekatua. Zenbat udalerritan ikastetxeek egiten duten olentzero da niretzako indikadore oso ona. Zergatik, ze gure proiektua izango da eskola kirola, udalerri askotan ikastetxen arteko proiektu komunitario handi eta ikasturte guztian ematen dana. Eta hori da, bereziki gaur balioan jartzen joana. Bereziki da zuek egin duzuen lana. Gero jarraian, iruditzen zait, kirola noiztasunereko joera hor daukagula, daina inkluso kirola kendu eta jarduera fisikoa. Euskarak dauka jolas oso politak, jokoa eta jolasa. Nik uste dut jolasaren berreskurapena izango dela igual hurrengo urtetako ardatza. Igeriketa sustapen kanpaina. Gipuzkoa da Espainiako erreinu guztian, sustapen kanpaina daukan, udalerri bat bestek ez dute egiten, baina orokorrian gure seme alabek, LH bat 2 eta 3an, zorionez behartzen ditiegu igerilekura jutia. Horrek kriston balio dauka. Eta ez igerian ikastetik bakarrik, Zenbait ikaslek ez lukete bestekalako aukerarik aukiko ikastola orduan ezpadia juten. Gipuzkoan ezin da futbola egin bakarrik. Que mi hijo quiere hacer fútbol, digo, ya, pues no se puede. Derrigortuta dago multi egitea, bai, derrigortuta dago. Eta araztunak ez eskigoro hortzen, derrigortzen dugu. Nahiko duguna da, urrengo urteetan, igual gainontzeko modalidadea derrigortu, eta hor, zorba daukagu, sesaski, esku futbol eta areto futbola, eta rugby, araututa dauzkagu eta derrigortuta dauzkagu,
baina zorionez oraindik futbola bakarrik, igual batzuk egiten digute, eta ez ditugu behar dian ikusketak egiten eta motz gabiz, baina teorian eta legean behintzat ez dugu uzten. Eta zuek zeuek izan zarete aldaketaren ardatz importante bat. Pasatu zarete lehiaketak egitetik, topaketak egitera. Jokoetatik, jolasak planteatzera. Orduan aldundia itxen ari dana da, zuei segi. Ez pentsa aldundia markatzen dunik politika bat. Aldundia zer da? Gipuzkoako gizartearen islada bat. Guk jarraitzen dugu, Anoeta estadio €1.000.000 jarri dugu. Eta eskola kirolean, 691.000 euro dijoaz, bat udaletxei zuzenduta. Orduan, se nos ve el plumero. Baina, ikusten zaigu gizartea berare modelo hortan dago. Olako jardunaldi gehiagoz eta gero, dikotomia hortan, guk ere egin dezakegu. Azkeneko urtetan saiakera egiten ari gara, eta gero spoilerra aurkeztuko dizuet. Eta azkeneko puntuan jarri dut, eta Amaia seinalatzen dut, ekesarea eta ekizarpena, kirol egokituen ikuspegian eurak hasitakoa gu gero atzetik junkatzaile, baina ere uste dut balioan ipini barreko kontu badala. Hau da, inkesta bat egin dizuegu, jakiteko pandemia goeran eskola kirolekin ze pasatzen dan. Matraka handia auki dugu, Urkullu atera da orain bai oainez, orain Gorrian Basar ezin duzu, hezkuntza sailak ez zigun usten urrian, gero usten zigun, seikoteka maskariakin, distantzia 2 metrokoakin, kontatu gabe, alan dabe, Gipuzkoako 186 ikastetxe zarete LH-koak, urte normal batean 185 ematen duzue multikirola, eta urten 162. Eta inkluso batzuk Gorrian ere, alternatibak ematen ari zaizkidezue umiei. Orduan, etzako guzti hori txalo bat, da bereziki, zuentzako txalo berezi bat, bai? Ondo noia? Bale, beti gora esan dizuegu, paradigma aldaketa, ekitatea egea, jolasa politiagoa eta guzti hori, ezta? Hori nola egiten da. Galdera potoloak egiten, batzuek entzuna zuen jona izanean zuen udalerritara, zuen ikastetxetara, galdera potoloak egiten hasi behar dugula. Baina galdera potoloak egiteko baino lehen da, nork egin behar dizkio galdera potoloak. Eskola kiroleko koordinatzaileak? Ez, ikastetxea zein da, guraso elkartea, umiak, edo klaustroa. Ez udala zein, kirol teknikaria, zenegotziak edo plenuak. Nik uste bada garaia meloi hori irikitzen hasteko. Orduan guk edozein gogoeta, 3 eje hauetan plantatzen dizuegu. Nork, non, zertarako, hau da, helburuak ondo zehaztu behar ditugu, badakagu dekretu bat, eta helburua jartzen du. Baina helburu horiek bat itzen dute herri horretan, ikastetxe horretan egin nahi danarekin. Eta nolakoa, hori da bukaeran. Askok adibidez beti, jorgu nahi dugu oinatiko gutura juridikoa. Ez, hori oinatikoek egin duen hausnarketa baten ondorioz sortu den gauza bada. Tokian tokikoa bakoitza egin barko zuen gogoeta hori, begitara begiratu, galderak ondo egin nork egiten dituen galderak, eta behin erantzuna garenean, erabakien arabera, iritsiko die nolako gauzak egitera goazen. Noski aldundiak eje bat martatuko dizuela, baina prozesu hauek, burujabetza prozesu horiek gabe, ez dute arrakastarik eduki behar. Dakigu, 30 urteko ensaio horror daramagu, error asko egin ditugu, asmatu ere bai, orduan asmatu dugunotan ikusi dugu, gero ez da prozesu zu motelean egindakoak, gero ez da bataitza erikikoak egiterakoan, emaitzak iraunkorragoa die, solidariagoak ia, eta inkluso umiak erdigunean jartzen dituztenak, bai? Beste metafora visual bat, ikusten zuen gutxi hitzaiteko metafora karrizkizu dela, bai? Galdera potolo hauek egin behar ditu, Gipuzkoa berak, edo Zumaiak bera udal bezala, edo Zumaienak ikastetxeak bera. Ze nahi dugu pasatzia gure seme-alabekin, beraien kirol astapen prozesua. Lehenengo argazkia nahi dugu, eta lehenengo argazkia da monokultibo intensibo goiztiarra, gero ez da lehenago hobeto, ointxe batek komentatzen zidan, federazio batek plato grande con 56 lehenago hobeto, edo nahi dugu ondokoa, garaian garaikua, tokian tokikua, berantiarra eta bereziki anitza. Hori da galdera, potoloena, eta badirudi horretxa dala, baina ez pentsa. Bide horretan, bide horretan grafikatxo hau aurkezten dizuet. Grafikatxo honen proposamena da, guk diputazio bezala, eta bereziki EHUk egiten ari dan lan zientifiko baten ustuketatikan, planteatuko dioguna Gipuzkoako gizarteari eta bereziki tokian tokiko eragilei. Zeintzu dira, 3 epe, 8 urte arte jolasa lehen etxi, 8 urte baino lehen estrategiak behar bada ez dira kirol antolatukoak izan behar,
hor behian txikian dagoena, da igual handiago pintatu behar nun, baina PowerPointakin burrukan ibili naiz goizeko 6 eta ez dit denbora eman. Jolasa lehenetxi jokoa baino lehenago, bai? Ez du jolasten, sekula baino ekintza antolatuago daukagu, eta sekula eta obesidadea etortzen zaigu, nahi obesidadea ez dit inporta, kontua da umeak eta gero eta inaktiboagoa dauzkagula. Zehozeik gaizkitan ari garen seinale. Inoiz baino eskaintza gehiago, inoiz eta inkluso partaidetza altuagoa, baina denbora efektibo erreala inoiz baino gutxiago. Lehenenbeko etapa, 8 urte arte. 8 urte baino lehenago ezingo luke lehiaketarik egon, hori da nahi duguna mahai gainean jarri. Ez dakigu lortuko dugun, baina behintzat gure abia puntua hori da. 8, 11 eta 13 izan daiteke, ze evidentzia zientifikoak 13an ipintzen du. Lehenbiziko espezializazioak modalidade batetan 13 urtekin inbarko liateke. Ez gara atrebitu 13 jartzen. Ze gaur egun badakagu nolaiteko lastre sozial bat eta 11an planteatu dugu. Eta 16a jarri zuet, hola, fijo diskontinu hori, eta gorrian bakarrik errendimendua jarri dut. EHUko inkestan oso bi datu esanguratsu dare. Gurasoen erdia galdetuta, pentsatzen du bere seme alabek iritsiko dira errendimenduko zerbait egitea. 100 iristen da Gipuzkoan. 100 begirako modelo bat nahi dugu, edo jende gehiago hori begira dagoen modelo bat. Ba hortxe botatzi zue galdera, eta pentsatzen dut hemen eztabaida hori ez dugu laukiko erantzuna zein dan. Sobrau. A ber, hemen. Mandoa botako dizuet zagarrontzira. Bale, zer egin behar dugu diputaziotik, edo zer egin araziko dizuegu, berriro esan da, guk ez dugula egiten, baizik eta eragiten dizuegula, bai? Saiatu behar dugu galdera potoloak egiten egin behar dian lekuan. Da, Gipuzkoan zeintzuk dira galdera potoloak egiteko lekua, Batzar Nagusiak. Han, laburtian behin, gustatu edo ez gustatu, aukeratzen ditugu gure ordezkariak, eta haiek dira gure ordezkariak gai potoloak erabakitzeko. Eta orduan foru arauak diskutitu, eztabaidatu eta onartu Batzar Nagusietan egiten dira. Eta iruditzen zaigu, Bilduri, PSOEri, Podemosi, eta hauei galdetu behar diegu ze eskola kirol eredu nahi duzuen. Eta orain arte, herri ikusten dugu, kirol politika guztiak ez daukatela partido politiko batekin inongo binkulazioa. Osea, danak tangentziala dira. Osea, ez dago koherentzia bat. Orduan, eztabaida hori pistain saiatu gara, gure zuzendaria horrekin buru belarri dago, eta hori da egingo dugun lehenbiziko saiakeria. Aurten abitxu nahi dugu, eta legislatura bukatu baino lehen nahiko genuke norma foralauki. Zergatik? Datorren urtean, eztabaidatzen da jarduera fisiko kirol legea. Lege hortan, urtetan jungaren eskola kirolen aldeko irizpideak aldatzen baldin badijoaz, okerrauko ukiko dugu. Dekretuan, eskola kirolekoan, da 88ko legean, jartzen du ikastetxea dira leku lehentasunezko guneak. Hori igual galtzen baldin badugu redakzio berrian, igual asko galtzen dugu. Orduan, lehenengo burruka hortik dijoa. Eta bestietan, basan dizu dana, futbola ezin daiteken bezala egin bakarrik, nahi dugu igeriketare ezin izan ale egitea. Baliabideak berrantolatuko ditugu, aurten A1 diru laguntza udaletxeei ezberdina ingo dugu, atzo askok ja sufritu gaituzue aplikazioan, multikirol taldeak jarri ditugu lehenbizikoz, asko galdera indigue, baina aplikazio otikan lehenbiziko aldiz pasatuko dugu honestia, partaidetza kopuruak eta taldeak, eta multikuak, eta ez igual udalerri osoko gainontzeko eskola kirol jarduerak. Eta bereziki, hori, tokiko berregiturak eta eskualdeko gogoeta eta hausnaketa prozesuak. Foru arauak bi oinarri dauzka. Berdez dagona lehenetxi, ikastetxian pasatzen den eskola kirola lehenetxi, hau derrigorrezko bihurtu, daukan konsekuentzia guztiekin eta dauzkagun burruka guztiekin hainbat federaziorekin, baina derrigorrezko bihurtu nahi dugu, eztabaidatu beharko dugu, baina gure asmoa hori da. Ikastetxean pasatzen da horretik jartzen du eskola kirola, ze badirudi igual bi aldiz esan da hobetu ulertzen dela, ikastetxeko eskola kirola lehenetxi, eta gainontzeko guztia saiatuko gara antolatzen, baina osagarria izango da. Noiz arte, zedin arte, 12 urtera arte, infantilekin zeitzen dugu, hori etorriko da, ikusiko dugu, bai? Eta berdez, plantatzi zudana berriro, kale, jolas, autonomo eta librea, guretzako oso eje importantea da. Eta guzti hau zertako, bueltatzen naiz uzten baldin badit, abia puntura. Erdigunean, nolaiteko eskola, kirol edo jarduera fisikoko jarduerak, lehen baino lehen, erdigunean ipintzeko. Orduan, estremotan edo kanpoan dauzkagunak denak barruan txartatzeko. Nahi dugu eskola kirol bat dena eta denontzako. Eta hoxe da guztia. kirolak@gipuzkoa.eus deitzen gaituzue eta neukiko gaituzue. Eskerrik asko guztioi.
Egun on guztioi, eta aurrena, eskerrek eman, Oñerriri, gonbidapen honengatik, eta, nolabait, Unaiek aipatu du, barneratu nahi dian kolektibo hoien inguruan, nik desgaitasunaren inguruan hitz egingo dizuet. Eta, lehenik eta behin, nahiko nuke bota, zenik hitz egingo dut pixka bat, nondik gatozen, zein den gaur egungo paradigma, eta pixka bat gero inklusioaren inguruan ere ekarpentxo bat edo egin nahiko nuke. Baina jakin badakigu herri askotan elkarte, guraso elkarte, udaletxe implikazioa badagola, eta ez dela dena irauli nahi, eta esan nahi ez danikan ezer egiten, baizik eta ekimen eta iniziatiba asko daudela begirada nitz horrekin, eta hoi jundadila aurretik beste guztiaren aurretik behintzat, ez? Gipuzkoako kirol egokituen federazioan dakaun helburu nagusia, azkenian da desgaitasuna duten pertsonei, kasu hontan haur eta gazteei, kirol aukera horiek sortzea, sustatzea eta eskaintzea. Abaniko zabalba daukagu, ze desgaitasunak asko daude, eta orduan, bai nahiko nizueke irudi bat jarri buruan mintzat, askotan desgaitasunaren inguruan nahi geanean gurpil aulkia etortze zaigu burura, eta hori badago, existitzen da, eta elkar bizitzan hala dago, eta askotan barrera arkitektoniko horiek ere iraulin bardia, baina bai azkeneko urteetan eta batez ere eskola kirolaren eremuan kontuatzen nahi geha, adimen urritasunaren barruan, trastorno mentalak diala, autismoak diala, baita desgaitasun sentsorialak, desgaitasuna beha anitza da, ez? Eta orduan, begirada hori ere pixka bat zabaldu inbar deula, ez? Eta eskola kirolean berdina gertatzen zaigu. Askotan egokitzapen eta hitz egiten dagunean, etortzen zaizkigu normalean, ostras, ezin du hemen sartu, behar deu rampa bat, ate bat, ez, beste, hoi baino askoz zabalagoa dela, ez? Nundi gatoz gu pixkat, federazioak urrengo urtean 20 urte ingo ditu, baino eskola kirolaren eremu hontan, gutxi gora bera 17-18 urte dia, guk federazioan eta beti aldundiaren eskutik eta babesarekin ikuste genula ohiko eskola kirolean desgaitasunak momentu zetzeukala tokirik edo familiak etortzen zianian federaziora, askotan esaten zutenak, bi seme alaba ditut etxian, zarrenak eskola kirolian oso esperientzia positiboa dauka, eta bigarrenakin desgaitasun badauka, eta galdetzen degunean ez daukagu erantzunik, edo ez dakite zer egin bardan, edo nola, eta hor utxune handi bat zeon, eta orduan nolabait hasierako estrategia hortan, zegu Gipuzkoa osorako lana egiten deu, izan zen nolabait talde espezifikoak sortzea gune batzuetan, hori zalako bidea, behintzat aukera bat sortzeko. Diapositiba pasatzen bai azumez ez? Zergatik eta zertarako, ez? Batetikan eskubide bat dalako, eta oraindikan gaur egun aldarrikatzen jarraitzen degulako, desgaitasuna izan ala ez, eskola kirola egiteko eskubidea haur guztiek izan barko lukete. Eta oraindik, naiz eta asko aurreratu dugun, hor badaude oraindikan ahulgune batzuk, ez? Orduan, gure hasierako estrategia hortan, Gipuzkoako herri ezberdinetan, horrengo diapositiba pasako, mapa bat osatzen jungea urte guzti hauetan, eta, ez dakit oso ondo ikusten dan, baina, hor 6 txuri batzuk dauden tokietan, esango genuke arreta hori edo eskaintzen degula, eskola kirol egokitua eskaintzen dela, eta orduan, hor desgaitasuna daukaten aurrek, astean bitan, edo astean behin, edo irutan, aur jarduerak eta aretoko jarduerak egiten dituztela. Zergatik talde espezifikotan? Momentuz, ez dalako posible desgaitasun eta dependentzia batzuengatik, talde normalizatuetan aritzea. Orduan, horregatik egiten ditugu. Gu ez gea,
esaten dugunak talde espezifikoak bai ala bai sortu behar diala eta egon behar dutela. Nik uste, estrategia horretan, lantzen ari gan estrategia horretan, beste aukera pila bat egon daitezkela, herriko eskola kirolean, gero kirol elkarteetan, kiroldegiko eskaintzetan, eta horren aldeko lana egiten ari gea. Baina, bueno, hoxe, ez, oraindikan bidea ziurrenik luzea izango da. Hemen mapa hontan ikus dezakezuen bezala, eskualde batzutan, unaiek esan duen bezala, pixkat eskualdeka aigea lanian, eta batzuk, nahiko eskaintza zabala edo behintzat ona esan dezakegu dagola, baina oraindikan badaude beste eskualde batzuk, hor goran ezkerretan pixkat urdina eta berdea ikusten badezute, momentuz, horrez dago ia eskaintzarik, eta orduan, hortan aigea lanian, ez? Orduan, Gipuzkoako sare hori osatzeko, oraindikan pixka falta zaigu, eta hortan aigea, ez? Mapa hau osatzerako garaian, gure artean askotan federazioan hitz egiten dugunean, guk barrera edo oztopo bat edo ikuste dugun tokian askotan da hezkuntza komunitatea zeurruti gelditzen zaigun askotan. Guk nahiko genuke geroz eta gertugo egon, ez? Baina ez dago herri batzuetan, lehen esan duguna, ez? Herri batzuetan hori aurratuta dago pausoi, beste batzuetan ez, eta hezkuntza komunitatea urruti sentitzen dugu. Azkenean familiak gure gana etortzen dira zuzenean. Eta guk uste dugu hor beste prozesu bat egon behar dula. Eskolatik hasi behar dela, eskolako kirol koordinatzailearekin, heziketa fisikoko irakaslearekin, PT-arekin, eta hor nolabait disiplina ezberdinen arteko koordinazio bat egon behar dula, ez? Orduan, nik uste hor badaukagula, hori indartu beharra daukagula, eta bide horretan, hezkuntza komunitatearekin, berritzeguneekin ere, eta elkarlan bat bultzatu behar degula, ez? Gure gaur egun nola ematen zaio arreta desgaitasuna duen haur edo gazte bati. Gazte esaten dut ere, ze guk momentu honetan 6 urtetik 21 urte bitarteko pertsonak hartzen ditugu. Zergatik 21? Momentu, orain 20 edo 21 izan daiteke, desgaitasuna duten pertsonak eskolarizatze aldia 21 urte arte izan daitekelako. Eta nola egiten dugu hori, ez? Desgaitasuna duen ikasle bat, edo nola izan beharko luken guretzat. Familiak ikastetxearekin daukan harreman hortan, aipatu nahiko nuke, hor bi bide eukiditzazkegula, ikasleak etorri daitezkela batetikan ohiko gela arrunt batean, agian desgaitasun badauka, laguntzaile badauka gela hortan ordu batzuetan, baina bere ikaskideekin dago eta azkenean eskaintza berdinean dago, hortik etorri daiteke, agian ez dulako tokia bilatu eskola kirolean edo ez dulako ikusten beretzako aukera, eta bestetik aula egonkorrak. Hemen Gipuzkoan, aula egonkorra ezberdinak daude herri ezberdinetan, desgaitasunaren arabera antolatuak daude normalean, eta dependentzia maila altuko aurrak izaten dira. Ze gertatzen da, aula egonkorroiek askotan ikastetxetan daude, bai? Izaera inklusibo bat dauka horrek, espazio komunitario berdina partekatzen dutelako, baina askotan ez dago interakzioa, bai? Hor daude. Ikastetxe hortan daude, beste eraikin hortan daude, baina batzutan bai dago interakzioa eta beste batzuetan ez. Orduan, hor ere landu beharrekoa, ez? Hortik etorri daiteke ikaslea, eta gure ustez, modu hoberena, disiplina arteko koordinazio hortan, azkenean tutorea, heziketa fisikako irakaslea, PT-a, hoien arteko koordinazio bat egotea, eta esatea, haur honek, azkenean lehen esate genuna, ez? Haurra erdigunean jarri, eta esan, haur honentzako zer behar du, ze aukera egon daitezke. Eta orduan, hor sartuko ginakegu azkenean aholkulari lan modu bezala, hori da azkenean gure erronka nagusia, ziurrenik hemendik aurretik ditugun urteetan, eta hor, azkenean, nolabait, aukera ezberdinak eskaintzea, ez? Eta hor egon daitezke, eskolainako kirol inklusiboa,
nun ikasle horrek agian laguntza behar du, edo ez, ze egon daiteke, edo egokitzapen puntual bat behar du. Hau da, agian lanketa bat egin behar dugu talde horretan eta hilabetez laguntzaile bat eta egokitzapen batzuk eginda gero laguntzaile hori atera daiteke. Beste batzutan laguntzaile hori, bueno, denboran geldituko da. Eta hemen ere argitu nahiko nuke, ze askotan laguntzailearena aipatzen degunean, iruditzen zaigu datorrela pertsona hori, egokitu behar gehala horta laguntzailea pertsona horrentza dela, eta ez, laguntzaile hori talde osoarentzat da. Orduan, ikuspegi hori ere pixka bat zabaldu egin behar dugu. Eta bestetik, ez baldin badago aukera eskola adineko kirol inklusibo hori egiteko, egia da, eskolak kiroleko, espezifikoan, edo eskola kirol egokitua deitzen diogun estrategia hortan, hor beharko lukela. Ze egia da, esperientziak esaten digu, oraindik batzutan ezin dela denak toki berean, ordu berdinean, denekin batea, ze askotan daukagu inklusioaren irudi hori, baino ez da hala, ezin da batzuetan. Orduan, horregatik talde espezifikoena. Pasako dugu. Hori izango zen, aurretik aipatu izu dena pixka bat, nola egiten dugun guk arreta hori, ez? Eta gaur gustatuko litzaiak ere pixka bat, inklusioaren inguruan, ekarpen txiki bat itea, ze galdera botatze izuet, eta bakoitzak bere hausnarketa ingo du, ez? Inklusioa posible dan, ze gaur egun, toki guztitan, hitzartze guztitan, inklusioa, hitza normalian dago, erabiltzen dugu esaldi batean eta bestean, ez? Gizarte inklusibo bat nahi dugu, eskola inklusiboago bat, baino zer ulertzen dugu guk inklusio bezala, ez? Inklusioa prozesu bat da, eta ez da egun batetik bestera ematen. Prozesu hori, laburragoa, luzeagoa izan daiteke, baina prozesu bat da. Eta horrek ez du esan nahi, prozesu horretan ez dianikan ematen izaera inklusiboa dituzten ekimen edo iniziatibak, ez? Nik lehen hitz egiten dizuen talde espezifiko horiek, baina talde espezifiko horiek momentu honetan, imaginatu gure herriko kiroldegian nahi egiten jarduera, astero hor daude, espazio komunitarioan sartzen nahi geha. Orduan, horrek esan nahi du, izaera inklusibo bat badaukala. Ez degula bakarrikan pentsatu behar, izan behar dula dena, ez denekin batea, denak jarduera berdina egiten, ordu berdinean, toki berdinean, ez. Inklusioa hori baino askoz, anitzagoa eta zabalagoa da, ez? Zer behar du, ez dago errezeta magikorik inklusioa lantzeko. Aurrena nahia eta borondatea eduki behar da, eta bai, guk 3 osagai edo bai aipatzen ditugula inklusioa zitzeiten degunean, ez? Segurtasuna, baina nik uste dut edozein ekintzatan, segurtasuna bermatu behar dugu. Bestetik, benetazko, ez, parte hartzea, erreala izatea parte hartze hori. Ez, bai, hemen gaude denak, baina izkinean gehatzea hor, eta, ez bai, hor dago, gukin, baina ez. Benetan, ez, interakzio bat ego behar du. Eta beste edozein jardueretan bezala, ondo pasatzea, divertigarria izatea, eta motivazio hori mantentzea. Azkenian, desgaitasuna daukan edozein aurrek, hori bilatzen du, bai, ondo pasatzea, talde bateko partaide sentitzea, eta hoxe, azkenean, ondo pasatzea, eta behintzat sentitzea, hori, elraro, baztertutakoa, ez? Orduan, hori izango litzake. Bai. Bale. Kirol inklusibo, nola baiteko, beste zerbait nahi patu horrez, inklusio hortaz aparte, oso garrantzitsua dela ebai beste aurrak nolabait sentsibilizatzea, ez? Ze askotan, iruditzen zaigu ume bat dator eta denak egokitu bargea bere, beak dauzkan ezaugarri horietara, eta ez, egin behar deu, bea beste bat bezalakoa da, bere ezaugarriekin, denok dauzkagun historiekin, ez? Orduan,
nolabait sentsibilizazioa eta askotan eskolak kirola zaiganean eta balioetan ez dea eta eske hortxe dakau. Osea, hoi baino puntu garrantzitsu goik ez, desberdinak batea eotea eta batengatik eta bestengatik ikastea, hoi baino elkar bizitza aberatsagoik eta balioetan ezteko tresna hobeoik ez da ho. Orduan, bueno, guk askotan aipatze dugu, ez? Gure talde espezifiko horiek behaiek ere izaera inklusiboa daukaten, ze desgaitasun oso ezberdinak daude, arraza ezberdinekoak denetik, eta azkenean ez dugu, guriak espezifiko izan arren, ez, ze inklusibo izan daitezken ere. Inklusioaren gai honekin, bueno, ez naiz gehiegi sartuko, baino egia da, azkenean bultzatze duguna da parte hartzeko mota ezberdinak egotea, ze leheno aipatu detena, ze ideia garbi utzi nahiko nuke, ez da dena denekin momentu berian ez parte hartze desberdinak egon daitezke, eta horiek ahalbidetzeko aukera eskaini behar dugu, ez? Badaude parte hartze ezberdinak, egon daitezke guztion parte hartzea denak denekin, eta hori posible baldin bada, oso ondo, baina beste parte hartze maila batzuk egon daitezke. Agian parte hartze paraleloa izan daiteke, espazio berdinean egon eta bat zerbait egiten eta bestea eta gero elkartu eta esan dut. Orduan, parte hartze maila ezberdinak egon daitezkela. Baina beti ere garrantzitsua da aukera izatea. Ze hori da, desgaitasunaren kolektiboan guk urte guzti hauetan ikusi deguna, ez? Aukera dauka? Gero ikusiko du zer egin, non parte hartu ezer. Baina aukera badago? Orduan, hoi izango litzake, ez? Pixkat, azpimarratu nahiko nukena. Eta, azkeneko ideia bezala, aipatu nahiko nuke, denon ardura dela. Askotan, guk familiak eta etortzen denean, eta hau egiten ardura denona da. Zanet, gurea da, alduntearena da, udaletxeena da, guraso elkarteena da, eta denona da. Zanet, hau gizartean daun errealitate bat da, eta guztiona da ardura. Baina oraindikan badaukagu ez, dikotomia hoiek, eta gu, hoiek, eta, nik ustez horren inguruan ere hausnartu barra daola, ez? Eta gaurko jardunaldi honek eskola kirola eraldatzen, izenburu daukan bezala, nik ustez eraldaketa hori ere egin bar degula, ez? Pertsona erdigunean jarri, kasu honetan aurra, eta ardura denona dala. Orduan, hoi bakarrikan nahi nun, hoi bakarrikan publi pixkate egiteatikan, sareetan eta nun aurkituko gaitu zuen, eta eskerrik asko guztiei. Egunon guztioi, mila esker etortzeagatik eta mila esker Oñerriri eskaintza hau egiteagatik. Ni naiz aditu bat, ikusi dezue, DBH-ko irakaslea, esango zenuten ez, zerta atorren hau ez, eskola kirolai buruz hitz egitea. Ni DBH-ko gezik. Igual baino zigazuten, ni uste gataxagoa da nik keinu egitea, ingo deu, zure aginte hartuko tak. Orduan, esaten nun bezala, ni DBH irakasle bezala, batez ere infantiletako eskola kirola kudeatu nahi izan dut, egia esan oso DBH-ko ikastetxe gutxitan egiten da, baina nahi iruditzait eskolak baduela ardura bat, eskola kirolaren gaineko kontrol pedagogikoa eramatearena. Orduan, fitxak egiteaz gain, beti koordinatu naiz, kasu honetan alegin batez ere futbolarekin, intxurreko taldearekin, jarraipen bat egiteko eta guk nahi ditugun helburuak bete daitezen ez ziurtatzeko. Orduan, hortik abiatuta guraso bezala dudan esperientzia eta gaia interesatzea delako eta irakurri dudanagatik eta teoriatik abiatuta, gaurko hitzaldia, saioa, zuekin partekatu nahi dituan hausnarketa hauek. Orain arte, 3-4 herri eta ikastetxetatik eskatu diate, hontaz hitz egitea, eta egia esan,
audientzia desberdina zan, gurasok nitun aurren, eta egia esan zuentzako, seguraski ez da oso berria izango planteatuko izkizuedan gaiak, ez? Baina, horre ukiko dituzu, eta nik uste hainbat gai, bai izan daitezke, behintzat, ez, hausnarketarako baliogarriak izango dianak, ez? Etxoin bat atzea. Bai, hori da. Nik, nire ustez oso garrantzitsua da, paradigma baten aldaketa zaigea, eta egia esan, zama handia dugu kirola hitzaia hartzen dugulako oinarri, ez? Orduan, hasteko hasi beharko ginake galdetzen gure buruari, ze espero dugun eskola kiroletik, zer nahi dugun gure seme-alabentzat, ze askotan kirola entzutea, eta honaik lehen esan du, ez batzutan goi-mailako kirola etortzen zaigu burura, errendimentu kirola, lehia, eta guraso askok bai pentsatzen dute, ez hemen prestatuko duten nire semea, nire alaba, goi-mailako kirola izateko. 16.000 kirolaritatik bat iristen da profesionaltasunera, ez? Nik uste toi oso garbi uki behar dela. Orduan, eskola kirolaren helburua, eta hemen jardunalditan esaten nahi gehan bezala, beste helburu batzu bilatu behar ditu, ez? Pertsona hori, ikasle hori, gaztetxo horiek, aktiboak izan daitezela bere bizitzan zehar, eta beraientzat, elementua berazgarria izan dadila, beraien bizitzetan, ze hortik ez dira biziko. Orduan, hori hasteko, eta gero baita ere, gu begirale, irakasle, guraso bezala, zeharremana dugun kirolarekin, ez? Pertsona aktiboak otegean, ez gehan, zale sutsuak otegean, nola bizi dugun baita ere kirola eta ariketa fisikoa. Eta gero baita ere, pentsatzea benetan, ariketa fisikoa kirolak, baote duen, ez? Heziketa integralerako tresna izateko balio hori, ez? Eta nik uste, bertan gaudenok hoi sinistu behar dugu. Hoi sinistu gabe, nekez egingo dugu. Esan bezala, eskola kirolaz, eta honaik aipatu du, 13 urteko muga hoi, nik uste 12-13 urte arte hitzeiten nahi gehala, zeia infantiletan normalen eskola kirola eskolen kontrolpetik kanpo gelditzen da, eta ia klubak hartzen dute ardura gehiena, eta adin horretik aurrea kirolaia erabat federatua bihurtzen da. Eta horrere gero aipatuko dizuet, zen ikusten horrere badugula zerregina, eta jende asko gelditzen zaigu kirola egiteko aukeri gabe bakarrik errendimenduko edo lehiako bidea irikita mantentzen dalako, eta aisialdiko edo alderdi ludiko goa izan zezaken mugimendua ariketa fisikoa eten egiten dalako, edo bestela gelditzen da nolabait jarduera agonikoagoak edo egoera fisikoari lotuagoak, ez, baina jolasarei lotuak oso gutxi eskaintzen dira. Legea garbia da, eta hoia 98ko legeak aipatzen du interes publikoa duen gizarte jarduera badala, eskola kirola, pertsonen heziketan eta garapen integralean laguntzen duena, eta bizikalitatea eta norberaren naiz gizartearen ongizatea hobetzen laguntzen du. Hemen, motrizidadei buruz, ez da gauza hondik aipatzen, ez da gauza hondik aipatzen kirolai buruz, orduan, nik uste importantea da, jakitea abia puntua hau dala, eta importantea dala, jakitea nolabait, orain dela urte asko, nora jun nahi genduen baia definitu genduen, eta foru aldundiak ere, bantzera, aurra aktiboak eta kirol kulturan estea da helburutako bat, osasuntxu gaztea, diogunean nik osasuntxu fisikoki, mentalki eta sozialki esango nuke, integrazioaren kontua eta inklusioaren kontua oso importantea da. Harremanak egiten ikastea, pertsona bezala estea, kirol kultura ezagutzea, euskara ikastea, eta kirolari lotutako hainbat balio eskuratzea, lankidetza, kohesioa, konpromisoa, eta abar, Orduan, ikusten dugu, markoa egokia dala, aipamena nolabait kirol alderdiari, pertsona aktiboak estea, eta osasuntxuak, baina hortik aurrea, helburu gehienak dira psikosozialak, Eta foru aldundiak ere badio, ikasle guztientzako, pertsona guztientzako nahi dula hoi, edozein dela bere kirol maila, bere maila sozioekonomikoa, bere aniztasun funtzionala.
Eta, unaik ere esan duen bezala, kirol aniztasuna espezializazioaren aurretik jartzen da, eta ikaste prozesua emaitzaren gainetik jartzen da. Orduan nik uste abia puntua egokia dela, ez guk nolabait nahi dugun paradigma aldaketa hori emateko. Nei sortzen zaidan zalantza da orain arte erabili ditugun tresnak, hau da, kirol hegemonikoak, naiz eta badakidan ikastetxe eta guraso elkarte askotatik azken 10 urtetan bereziki lanketa handia egin dezue eta nik aipatuko dudan zentzua ematen diozuela eskola kirolari, toki askotan bakarrik arazo iturria da, batez ere kirol hegemonikoak egiten dialako, ez? Futbola, saskibaloia eta eskubaloia. Bale, orduan, nire kezka hori da, ez? Lehia oinarri duen eskola kirol batek bete ote ditzaken guk nahi ditugun helburu horiek, ez? Orduan, lehiak zer dakar? Irabaztea izatea, normalean, ez baldin modu era egokian bideratzen, arrakasta irizpide bakarra, helburu bakarra. Orduan, irabaztea arrakasta baldin bada, galtzea porrota eta frustrazioa suposatzen du. Orduan, oso importantea da, lehen esan dizudan bezala, ez? Eskola kirola kasu askotan, eta igual ez guretzat, ez? Bertan gauden, ez? Koordinatzaile, irakasle, begiralentzako, baino gizartearentzat eta guraso askontzako jarraitzen du, ez, kirol federatuaren ispilu, ez? Nik hemen, askotan erdi brometan esaten dugu, baina broma bezala hartzen du, baina nire seme gaztenak entrenamentuetan ere bankilloan egotezan. Ordu, hoi izugarria da, ez? Batzutan, etzan oso abila, eta batzutan, jolasten aizian, eta bat sobran zeon, eta, zu hemen bazterrean gelditu, ez? Horako gauzak, ez dira onargarriak. Ni guain, komentatuko izkizuet, aipatuko izkizuet ideia batzuk, lehia ere ezigarria izan daiteke baldintza batzuekin. Orduan nik ez dut esaten lehia kendu behar deunik, baino bai baldintza batzukin. Eta baldintza horiek izango lirateke, garbi eduki behar dugu eskola kirola, ez dela goi mailako kirola, eta bere helburua ez dela goi mailako kirolariak eztea, baizik eta pertsonak era integralean, eta irabaztea ez dela helburu bakarra. Orduan, horretarako zein dezakegu, arrakasta irizpideak zabaldu. Eta zein dira arrakasta irizpide horiek zer dago gure esku? Aztertuko dugu pixka bat, ze aldagaia dauden gure eraginpean, eta horietan jarri beharko genuke indarra bereziki. Irabaztearena goi-mailako kirolan ere, eta hainbat teoria, motivazioaren teoria psikologikoak aipatzen dute, goi-mailako kirolean ere, kirolari baten gogo guztia ez dela bideratu behar irabaztera, ze irabaztea edo galtzea ez dago gure esku, irabaztea edo galtzea aldagai askoren baitan dago, ez, zein da nire aurkaria, entrenamentu prozesuan ni ze momentuan nagoen, nolako eguna edon eduki dudan, egun horretan, zer moduz atera zaizkidan gauzak, suertea hor dago, arbitroaren lana hor dago, ordu, nik horietako gauza asko ez ditut kontrolatzen, baina bai kontrolatzen ditut, lanerako jarrerak, ez? Eta nik uste eskola kirolean, umekin ari garenean, hoi indartu behar dan, eta batez ere baloratu, ez? Gauzak alik eta hobetuen egitea, alegintzea, gogoaz jardutea, esfortzua egitea, elkarlanerako jarrerak ere baloratu. Hoi ere izan behar du arrakasta irizpidetako bat. Ikusten baldin badeu, ume bat, benetan oso jarrera ona duela bestekiko, hoi landu eta baloratu behar deu. Giroa eta harremanak zaintzea, funtsezkoa da, ikaslek ondo egon behar dute, neskamutiak ondo egon behar dute, entrenamentuetan, jokoetan, jolasetan,
topaketa lehiaketetan, ez badea behaientzat esperientzi positiboa, nekez jarraituko dute etorkizunean horrelako jarduera egiten, ez? Orduan, eta gero beste gauza importante bat, onartuak, baloratuak eta ez gutxietxiak. Adin hauetan, adin guztietan, guk eskolan batez ere lehenengo DBH-en, taldetik botatzea jazarpena, batez ere bazterketa egoerak eta eskola kirolak bide eman dezake talde kohesio hori indartzeko eta partaide guztik taldeko parte sentitzeko eta baloratuak izateko. Eta hor arte pixka bate beharko du begiraleak oidena lortzeko. Batzutan, nik esatez, ia 30 urte irakaskuntzan eta jarraitze du batzutan jakin gabe nola landu horrelako bazterketa egoerak, ez? Ez dira errexak, ez dira bakarrik eskolako kontuk eta sufrimentu asko eragiten dute, ez? Eta hori ere, eskola kirolean kontuan hartu behar da. Jarrera egokiak indartu, ez? Arauak, ideak, errespetoa, lagunkoi jokatu guztiekin, aspekto ludikoari ere garrantzia handia eman, ondo pasatzea funtsezkoa da. Nik gorputziketako klaseetan niretzat funtsezkoa da ikasleek esperientzi positiboa izan dezaten. Ez dite zertarako balio, derrigortu ez dakize frogak egiten beste ez, baina behientzat ez baldin bada esperientzi positiboa ez dut lortuko etorkizunean ariketa fisikora txikitzea, orduan, eta hori da nire helburu nagusitakoa, ez? Baina eskola uzen dutenean, mugimendua, bizitza aktiboa eta kirola edo ariketa fisikoa behientzat aberastasun iturri izan dadila. Eta hau, nola egin dezakegu? Hasteko, denon artean eta hortaz hitzein da, helburuak finkatzen. Eta denok hitz egiten detenen, eskualdearen figura hitzein da hemen, eta nik uste importantea dela, eskualdeko ikastetxeak, ikastetxea bera, begiraleak, eta oso importantea gurasoak, gurasoak eta neskamutilak, ez bakarrik, ez? Esan deten bezala, kirolak pisu handia du, eta ez bakarrik kirolak, ez? Momentu honetan komunikabidetan ere, badauzkagu hainbat lehiaketa, oso famatua dianak, eta oso eredu kaskarra ematen dutenak, ez? Lehiaren alderdi itxusienak, ez? Beti liskarra bilatzen, beti bata bestean kontra bilatzen, ez? Eta ordu, burruka handia dugu kirolaren eta lehiaren eredu horren kontra egiteko, ez? Orduan hemen, azkar pasako naiz, horre ukiko dituzue, baditugu, eskola kirolak izan beharko lituzken helburu batzuk, ez? Bai teoriak dioena, eta nire ustez ala dia, ez? Batzuk ditugu motriziaren ingurukoak, ez? Egoera fisikoa hobetu, mugimendu oinarrizko abileziak hobetu, kirolaren, beraren, alderdi tekniko-taktikoak hobetzea, arauak ezautzea, eta abar, horiek, nolabait urtetan horre izan dira, baina nire ustez, baditugu beste helburu batzuk, helburu sozialak, pertsonalak, motivazioari begirakoak, eta horiek dira benetan indartu behar dianak, ez? Eta orduan, zein dira helburu sozial horiek? Taldeko dinamikak eta arauak errespetatzea, taldekideak aurkariak eta epaiak errespetatzea, taldekide guztien integrazio eta sozializazioa lortzea, lagunak egitea helburu bat izan behar du, harremanetan jartzea eta lagunak egitea, eta ez bakarrik nire taldekideen artean, baizik eta aurkarien artean, hortan interesgarri iruditzen zait aipatu dan ideia eta toki batzutan egiten dezue, asteburutan lehia izan beharren topaketak izatea, ez? Eta zergatik ez, eskola desberdinetako umek nahastea eta ez izatea beti gutolosan egin gendun alako esperientzi bat, martxan dago, eta asmoa zan, Zumardi proiektua, ikasleak eskola patiotik ateratzea, natur jarduerak eskaintzea, konpetiziori gabe eta asmo ludiko batekin. Eta asteburutan egiten genituen saioietan, eskola desberdinetako umeak nahasten genituen guretzako garrantzitsua zan hori, ez? Batzutan, eta hori zuek ezagutuko zenuten, askotan,
ikastetxen arteko liskarrak sortzen dira, eta behaien, betiko lehia, atletik eta errealan artekoa, edo ez dakizte talden artekoa, trasladatzen dute, bere maila txiki hortara, ez. Bueno, hor dituzu helburu, naiz gehiegi luzatuko, bestela, a ber. Bai, pasa? Bai. Alderdi pertsonaleko helburuak, autoestima hobetzea, autonomia garatzea, progresiboki ardurak hartzen laguntzea, ohitura osasuntsuak bultzatzea, norberaren buruaren kontrola lantzea, hori oso importantea, frustrazioari eustea, eta hemen berriz ere daukau, goi mailako kirolari batzuen eredu kaskarra, hainbat pilotari esaten dituzten jarrerak, edo hainbat futbolari, edo hainbat, eta behaientzat oso eredu dia, eta orduan gukoi transmititu behar du, nizen bat aldiz, ikasle bate, tiro bat faiatu ez dakiz egin, eta hartu baloia, eta bota, eta zeiz egiten, eta hori nik uste oso konstiente izan behar du, eta horrelako jarrerak zuzendu, Aipatu dut, alderdi ludikoaren helburuak, oso garrantzitsua da, ikaslek ondo pasatzea, eta lotzea, mugimendua, kirolarik eta fisikoa, ondo pasatzearekin aurrerantzean ariketa fisikoa egiten jarraitzeko. Eta hau zan, aipatzen nizuen, motivazioa nora bideratu behar dugu, motivazioa bideratu behar da, alegintzea, hobetzen saiatzera, esfortzu egitea eta gogoz jardutera, talde lanean ondo aritzea, giro egokia sustatzera, eta entrenamentuetan landutakoa aldala partiduetan eramatera, Eta garbi da, irabazteari garrantzi gutxiago eman, erlatibizatu irabaztea eta galtzearen balioa. Eta ordu, labur bilduz, arrakasta irizpideak zeintzu lirateke, ondo pasatzea, jarrera egokia azaltzea, gauzik alik eta hobetuen egiten saiatzea, elkarri laguntzeko jarrera azaltzea, eta bestekin harremanetan jartzea eta aldala, lagun berriak egitea, horiek izan beharko lirateke, barrakasta irizpideak irabaztearekin batera, lehia dagoenean, denok saiatu behar du, baina ezin du izan irabaztea arrakasta irizpide bakarra izan, irabaztea arrakasta irizpide bakarra izan. Eta, helburua garbi ditugunen, denon artean, finkatu ondoren, orduan, baditugu beste lan batzuk, eta lan horiek zein dira, entrenatzei eta begiralei, prestakuntza egokia eman, helburu horiek aurrera eraman alizateko, hau da, tresnak eman behar dizkiegu, markatu ditugun helburu horiek, benetan lortu alizateko, eta hemen dago, gakoa eta zailtasun handia. Normalen begiraleak, neska mutil gaztek izaten dira, eta gehiago lotzen dute, edo kirola egiten dute, eta gehiago datoz kirol mundutik, eta egia esan, aipatu ditugun helburu guzti horiek aurrera emateko, formakuntza egokia behar da, gaitasun handia behar da, eta batez ere, taldeak ondo kudeatzen eta pertsonak ondo kudeatzen jakin behar da. Eta orduan, ez da horren erresa, erresagoa da, jartzea umek ariketa batzuk egiten baloiarekin, bestea, baina aipatzen ditugun gauza guzti hauek egitea, ez da horren erresa. Eta horregatik oso garrantzitsua da koordinatzailearen figura, formakuntza hoi eta jarraipen hoi emango duen figura bat, figura bat, nolabait formakuntza zabalagoa eta sakonagoa duna, eta lagunduko diena begirale entrenatzaile horiei helburu horiek bideratzen eta lortzen. Funtsezkoa gurasoentzako prestakuntza eta hausnarketa saioak egitea. Paradigma aldaketa bat eman nahi baldin badeu, gurasoak izan behar dute parte garrantzitsua. Beraiek ez badute ulertzen, ze aldaketa egin nahi deu, nora eraman nahi deu, eskola kirola, nekez lortuko dugu, Eta gero beste gai importante bat, iruditzen zait, ebaluazioa edo kontrola, prozesua, guk nahi dugun bidetik ziurtatzeko, bidea jarri,
entrenamendu eta partiden behaketak, ikasle monitorezen gurasoen iritzia jasotzea. Hemen jarri dizuet, ez da ondo ikusten, da fitxa bat, ikusteko pixka bat, bilen behin edo ez dakit ze maiztasunakin, ikaslei, gurasoi banatu dizek egun fitxa bat, ez? Eta batez ere balio du hor lehenengo multzoan daude alderdi psikosozialak, jarduerarekiko jarrera orokorra, talde eta lagunekin jarrera, begiralegiko jarrera, hainbat, eta nolabait gurasok ere kontuatu daitezela, hemen ez dute bakarrik hitz egiten, ze garapen tekniko-taktikoa duen, edo ze egoera fisikoa duen, eta hortaz ere, baino baita ere, alderdi psikosozialei garrantzi ematen diogu. Eta, markatu dugu ez pixka bat, ze helburuak eduki beharko genituzken, helburu horiek betetzeko formakuntza bat eman behar zaiela, begiralei, gurasoei eta struktura bat osatu behar dela, baina gustatuko litzaiake beste aipamen txiki batzu zen bai. Oso garrantzitsuak iruditzen zait ideia hauen gaineko hausnarketa egitea, ez? Orduan, gurasoen formakuntzan ingurun, pasako ez da? Bai. Eta hau ere aipatu deu, ez? Umek lehiaketetan batez ere ez dute jokatzen ikusleak entretenitzeko edo irabazteko, eta jokatu baino jolastu egiten dira ondo pasatzeko eta kirolaren bidez ere pertsona gisa ezten jarraitzeko. Eta hoi gurasok oso garbi izan behar dute. Ze batzutan, hoi ez da oso ondo ulertzen. Eta ere importantea baita ere, batez ere lehiaketei begira gurasoei mezu garbi batzuk ematea. Kirolaz asko baldin badakite ere, hobe da isilik egotea eta ikaslek edo seme-alabak animatzea, txalotzea eta hortik kanpoa inongo komentariorik ez egitea, utzi umei erabakiak hartzen, autonomia izaten, eta behar baldin badute zerbait entrenatzaile horri izango dute bideratzeko eta egiteko egin behar dana. Mezu positiboak eman bakarrik animatu, txalotu, eta ez egin komentario ezkorrik inoiz, ez zure seme-alabekiko, ez bestekiko, ez entrenatzaileko, ez arbitroa, ez beste lehiakidekiko. Eta garrantzitsua, partida amaitzean, hobekuntza pertsonal eta kolektiboa baloratu, zer moduz sentitu diren galdetu, zer moduz pasatu duten galdetu, eta ez begiratu emaitzari bakarrik, ze askotan izaten da, zer egin dezue, galdu irabazi, gero ez diogu beste zer. Eta hoi, garbi dago gainditu behar dan kontua da. Hemen jarri dizuet 2016en Donostiko udalak halako triptiko batzuk atera zitun, eta nik uste barne biltzen dula guraso batek ze jarrera eduki beharko luken. Ez da, eskutitz bat, seme-alaba batek idazten diona bere ama, bere aita, ez? Ama, aita, eskerrik asko, ni eta nire lagunak aitzol irati jasin animatzeagatik, aurkariei ere txalo egiteagatik, irabazidan galdetu orde zer modu zibili naizen galdetzeagatik, entrenatzaile lanetan ez aritzeagatik, horretarako amaia dugu, arbitroaren erabakiak errespetatzeagatik eta arekin ez asarratzeagatik, armaietan jokabide egokia izateagatik eta une oro lasai egoteagatik, taldeko lagunekin euskara hitz egitea bultzatzeagatik, kirola eginez gozatzeko aukera emateagatik. Nik uste oso ondo labur beltzen dula dena, ez? Eta gero, eta hortaz Unaik ere hitz egin du, nik uste guraso bezala oso garrantzitsua dela seme-alabak eta ikaslek ere gehiago ikasten dute guk egiten dugunari begira, guk esaten diogunari entzunda baino. Orduan, nik uste alde hortatik saiatu behar dugu, ariketa fisikoa egiten seme-alabekin, bizikleta zibili, menditxangoak egin, dantza, pelota, pala, baloiak, patinak, estimulo mutriz
motriz ugari eskaini behar dizkiegu. Eta, bueno, sedentario samarra baldin bagea, bueno, pues igual elkartu beste familia batzukin, ez? Baina, nik uste importantea dela, famili bezala, hoi balore horiek eta bizitza aktibo hoi txertatzen jutea. Eta, baita ere, guraso bezala, bizitzan, ohiko bizitzan, aktiboak izatea, ez? Autoa ahalik eta gutxien erabili, oinez edo bizikletaz mugitu, eta balore horiek transmititu seme-alabei, ez? Eta, honekin lotuta, eta hau ere aipatu dizuet entrenamentutan, eta umeentzat gurasoekin egiten dituzten jarduera horiek, une atseginak izan behar dute, eta horretagatik oso garrantzitsua da esfortzuaren tamaina neurtzea. Guk, adibidez, familian mendia asko jungea, eta beti esatezeat, gorrotatuko dute mendi, ez dakize, beti saiatu gea, hemen baldin bagina zen, saralarrea edo, belaze batea iristen, jolasteko aukera ematen, libre ibiltzen ematen, Pirineotan baldin bazan, lakutxo batea, beti sariren bat eta bidean ere, esfortzua ez dadile izan, ez, guretzat agian, mendi bateagoaz, eta, esfortzuarekin gozatu dezakegun bezala, umek batzutan ez dute horrekin gozatzen, eta, entretenituak eta ondo pasatzen jun daitezela, ez? Orduan, horregatik importantea da batzutan, beste ume batzukin elkartzea, eta bar. Eta haulen, aipatu dizuet, ez, guraso bezala nola bizi dugun kirola, ez? Eta orduan, goi-mailako kirolaren zaleak baldin bagea, partiden emaitzak erlatibizatu, dala errugbi taldearena, dala errealarena, edo hau, egin nuen ordizin eskatu ziaten ontaz hitzeitea, eta irribarriaren emaitza baita ere, ez? Importantea da, guraso bezala, begira bele bezala, hoi transmititzea, ez? Azken finen kirola joko bada, jolas bada, eta guk ez dugu hortaz biziko. Ordu, beste gabe, erlatibizatu, irabazteak eta galtzeak izan dezaken balore hoi, ez? Beste ideia garrantzitsu bat, kirola bizitzarako eskola dela aipatzen da, eta hoi oso ideia zabaldua da, eta kirola neutra da. Kirola bideratzen dugun eraren arabera izan daiteke balore positiboa garatzeko tresna bat, edo balore oso negatiboa garatzeko tresna bat. Zer, entrenadoreak esaten baldin badizu, balio dula, aurkaria zapaltzea, balio dula, kamisedatik tira egitea, arbitro ikusten ez dunen, eskuakin jotzea baloiai. Eta horrelako entrenadoreak badaude. Orduan, zer ikasiko dugu, edozein gauza balio duela esaten duen entrenadore batek, irabazteko edozein gauza balio duela, hoi ez da ezigarria, orduan horregatik, kirola benetan ez zitzaia izateko, landu behar ditugun baloreak dira, kooperazioa, justizia, errespetoa, esfortzuaren garrantziaz, eta hitzen ditugun gai horiek. Orduan, ideia oso importantea, ekintza motriz bera, ez du gure garapen morala hobetuko. Orduan, hoi oso importantea da. Kirola oso egokia izan daiteke, baina baita ere, gaizki bideratuta, ez da izango. Errendimentuare eta lehiaz ari ginen. Eredu honek, ume asko bazterrera uzten ditu. Ze ume uzten ditu? Egoera fisikoa ulagoa dutenak, koordinazio maila, abilezi maila bajuagoa dutenak, eta errendimentua baldin bada hoena, irabaztea baldin bada importantena, eta gu gauza horiei ematen baldin badio garrantzia, ume hauek azkenen, baztertu egiten dute ariketa fisikoa. Eta horregatik oso importantea da eredu aldatzea. Eta hemen jarri dizuet, UNESCOk badu kalitatezko gorputz hezkuntza gida, eta errendimentuan oinarritatuko eredu hortaz hau esaten du. Eredu honek jadanik kirol arloan kompetenteak diren umet gutxi batzuei egiten die mesede. Gehienetan mutilak, lehenoko irudia, mutil txuria, eta gehiengoaren gaitasun eza eta porrota baieztatzen du. Eta gure helburua izan behar baldin badu, pertsona aktiboak izatea, kirol ariketa fisikoarekin aberastuko dianak bere bizitzan zehar, eredu honek ez digu balio. A ber, pasako ezu? Blokeatu da.
Bai, etxoine, aurrekoa ere, bai. Bueno, hortaz, itzein dut, orduan, hemen badago beste gai bat, ez? Gu espezializazioa atzeratu nahi dugu, baina kiroltalde geroz eta lehenago hartu nahi dituzte neskamutilak, eta geroz eta lehenago hasi nahi dute lanean, ez? Orduan, ikusten dugu, bide hortatik, ume asko bazterrean uzten ditugula, ume asko etxita bukatzen dutela eskola kirolarekin, eta ez dutela ezer jakin nahi, eta hau justu kontrako helburua lortu nahi dugu. Orduan, nire planteamentua eta nire ideia, eta nik uste hemen, bakarrik hemen jarri dituzuen, atretzoarekin ikusten dela, kirol hegemonikoak, bueno, egon daitezke hor sartuta, ez? Baina nik egingo nukena izango zen egokitu, jolas bihurtu, eta denok parte hartzeko aukerak bermatu, eta askoz ere kirol parte hartzaileagoak sartu, a ber, etxoine hor, igual urrungo etxoine. Ez dakit, bueno, despistatu naiz pixka bat. Esan nahi nuna zen, eredua izan behar du asko, anitzagoa, ezin ditugu bakarrik ere kirol hegemonikoiek sartu, eta sartu behar ditugu, bueno, dantza, aktibidade ritmikoak, eskalada, trepa, denetatik sartu behar du, umeak ez bakarrik, nik pentsatzen dut denok izan gaitezkela onak zerbaiten, eta esperientzia motriz ugari sartzen baldin baditugu, umeak ere bilatuko dute bere tokia eta horrea jarraitu ahal izango dute, ez? Bai. Eta gero ja, bueno, anistasunaz hitzein deu pixka bat, ez? Esan deu, bueno, ume batzuk, bueno, altugoak dira, txikigoak dira, batzuk abilagoak dira, batzuk indarra dute, beste batzuk erresistentzia, beste batzuk ez bat ez beste, ez? Batzuk desgaitasuna dituzte, eta denak nahi ditugu, ez? Eta orduan batzutan talde mistoan gai ateratzen denean, nik ez nuke beste desberdintasunik egingo. Azken finen, neska batzuk, hainbat mutilen pare ibili daitezke futbolean eta beste hainbat jardueratan, eta beste batzuk ez. Eta mutilekin berdina pasatzen da. Orduan hemen nik aniztasun funtzionalaz hitz egiten dut. Eta orduan, Orduan, neskamutilak izan, garapen biologiko desberdina izan, abilezi maila desberdina izan, denak hartuko duen eredua behar dugu, ez? Eta hemen, eta hemen, lehen liatu inaiz pixka bat, ez? Orduan, egun dugun eredu hoi, naiz eta, esan bezala, azken urtetan, zuek hoi aldatzen saiatzen nahi zeaten, eta saiatzen nahi gehan, kirol egokitu moldatuetan eta jolasetan oinarritu beharko litzateke, eta futbola, saskibaloia, eskubaloia, voleibola, errugbia moldatuak, jolas motoreak eta ritmikoak, operatiboak, trepakoak, uretakoak, jaurtiketak, jauziak, eta modu askoz ere ludiko, inklusibo eta parte hartzaileagoa egin beharko genuke. Eta nik uste hortan denok bat gatozela, izan beharko luke, hemen askotan esan dan bezala, pertsona bezala aberastuko gaituen eredu bat, ez? Bai, anistasun funtzionalen aipatu dut, eta, esan duen bezala, euskaraz. Eta gai bat zeharka esan duen, baina nik uste importantea da. Administrazioak nik uste esfortzu bat egin behar duela, edo igual klubak atera behar dute, ariketa fisikoa egin ahal izateko bideak zabaltzen. Hau da, nik 16 urte ditut, jarraitu nahi eta ariketa fisikoa egiten, eta oso zaila izaten da, kirol federatutik kanpo jarduerak egitea. Orduan, nolabait asmatu beharko genuke, struktura bat, jarduera ludikoagoak egiteko aukera emango ligukena. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko hiruoi,
Eta esan bezala, irekiko dugu alderentzako edo, ekarpenen bat egin nahi badezu edo, tartetxo bat. Hortik, norbaitek galdetu nahi godu zerbait, mikro bat edo pasako genukenik egia esan, ez dut ezer ikusten argiekin, baina, hau beharko ez igual, ez? Venga. Bat ematek galderarik egin gure bada, hurbilukunaz, mikroaz. Bai, maite. Kaixo, egunon. Oier Zumaiatikan, eskerrik asko gaurko hitzaldi hau antolatzatikan. Benetan interesgarria irutu zait, hemen esan dianak. Eta, hasierako sarrera aldunditik etorri danak jarri duen irudia ez, futbolaria, kotxiatzean, hor dakaula nik uste gizartian olako, zea bat ez, oso zabalduta dauna, oso errotuta dauna gizartian, eta horrek buelta ematia irutzet, oso zaila izango dela ez. Urtia biharko diala, gizartia aldatzeko. Hemen bukan alde pixkata aipatu da, nahi irutzait gaztiak, hemen jarri dian baloretan ezitzia, erraz hartzeko o ez hartzeko aukera dola, baina iruditzen zait, bukaeran gero aipatu da pixkat ez, gurasuan papela ez. Nahi zait, gurasuak dakaula hemen aldaketa handi bat iteko, gure seme alabak nahi baitugu balorioetan hasi, gurasuak enberdura hor aldaketa handi bat, hemen jarri dian balio horiek pixkat barneratzeko ez, barneratzeko orduan. Ze, azkenean, bizi dugun gizarte honetan, jaso deun balioak, eta ez, eta hori aldatzia, kostatu ingo dela ez. Eta besteik ez, oso interesgarria dela, planteatzen dian, neurriak. Gero bestetik, hola, marko bat bezala definitzen da, ez, ze urtetatik aurrea federatuak, ze urtetatik ez, nik uste hori garantzitu izango gala, ez, baina nahi irutzek gehiago balioak edo baloriak diala landu berdianak gizartian, ez, ez dakit landola lantzen dian, baina ez dela erresa. Baina hemen ikusten dian planteatzen dana, eta gizartian dakauna, nik usten dut, eguna eta gaua dela, ez, tamalez, esaten dut, eta, baina, inez inberkoa da pixkeneka, eta, danon artian zerroze aldatzeko gaigean. Besteik ez eskerrik asko dani. Bai, egunon. Eta, berriro zoriondu antolatutako jardunaldiengatik eta nire galdera edo planteamendua desente kritiko izango da, ez? Iruditzen zait, enfraskatuta daudela, ez gai honen inguruan, ez? Nik konparatzen dut, orain dela 15 urte, o 20 urte, eskolakin inguruan zeuden eztabaidak eta mai inguruak, eta iruditzen zait, ez bakarrik enfraskatuta, baizik eta gainera kalitatean galdu indegula, ez? Hau da, momentu honetan, paradigma, askotan aipatu da paradigma horren inguruan, dagoeneko onartu dugu, bagaude sartuta paradigma hortan, eta orduan, ez eraldaketa, baizik eta transformazio txiki bat. Planteatzen ditugu nolabait urrats batzuk, nolabait saiatzeko nolabait hori aldatzen eta neurri batean nire zalantza da zen punturaino guk horrelako planteamenduak egiten dugunean lortu dezakegun nolabait troiaren zaldia, ez? Hori da gure saiakera. Behin eta berriro saiatzen gara, baina karo, atera bezain laster nolabait sistema berak, paradigma berak surgatu iten gaitu, eta paradigma hortan sartzen da baita ere foru aldundiak daukan politika, ez? Orduan, karo, ezin da esan zuek egiten duzuena guk jasotzen dugu, ez? Errealitatea da, zuek markatzen duzue politika bat, ez? Eta politika hori da zabaltzen dena gero herrietan, ez?
Orduan, nik inbertsio bat planteatuko nuke, eta neurri baten ez bakar inbertsio bat, baizik, eta, bueno, eskola kirola jarri dezala bere bidea. Guazen zerbait, aipatutako gauza guzti horiek, nolabait, egiteko eta bermatzeko, guazen sortzea beste espazio bat. Eta nintzako espazio hori da ludikotasuna. Ludikotasuna da, guri interesatzen zaigun eremua benetan hezitzaile izateko. Kirola dagoeneko, kirola ez da hezitzailea. Kirola paradigma baten barruan kokatzen da. Orduan, guazen lantzea beste espazio bat, eta kasu horretan gainera, hemen, pentsa, ze garai bizitzen ari gara, eta ez da ipatu pandemiaren ondorioz bizitzen ari garen egoera. Bakarrik aipatzen da, bai, neurriak nolabait aplikatu dira, eta horren arabera, eskola kirola egin edo ezin dira egin. Bai, aisialdia ezin da gelditu, aisialdia egin egiten da. Eta ludikotasuna etxetan ere egin egiten da. Ordan, horren inguruan agian hitzein behar dugu hortaz. Hau da, eskola hezitzaile ludikoak, hori herrietan. Lehia egon, ez egon, hemen azken finean bilatu behar dena da, pertsona bakoitzak gozatu dezala bere aisialdia eta bere ludikotasunaz. Hori da, ludikotasuna autoterikoan esateko. Hau da, gozatzea, bakoitzak daukan gaitasunan arabera, markatzen dituen erronkan arabera, egotean nolabait espazio batean non gustora eta gozatu itentuela. Hortara eraman behar dugu. Lehia egon, ala ez egon. Lehia da, bigarren mailakoa. Da, gozatzea bakoitzak egiten duen horretaz, taldean eta individualki. Eta hortik dator euskararen erabilera ere bai. Gozatzen dugun egoera konkreto batean, atxikitu egiten ditugu horren inguruan dauden fenomeno guztiak. Euskara ez da arautegi baten arabera, hemen euskara hitz egin behar da. Ez, hori porrota da. Da, gozamenaren araberako nolabait erabiltzen den komunikazio tresna bat. Eta azken elementu bat gehituko nuke, eta hemen ez dara aipatu. Nola lantzen dugu eskola kirolen bitartez naziotasuna? Gipuzkoa aipatzen da, baina naziotasuna nola lantzen da? Barkatu hain kritiko izateatik, aipatzen, eta nik uste, bai, bi parte hartze erantzunez, kirola hitza konnotazio asko ditu, eta kirolak toki asko hartzen du gure gizartean, eta nik uste kontrabalorek lantzen ditula. Azken finean askotan, irabaztea da gauza guztin gainetik baloratzen deuna, eta justu gure neska mutiekin justu kontrakoa landu nahi dugu, eta horregatik importantea da igual, eta hemen ere lehen esan da, kirola hitza agian desagertu behar da, eta mugimenduaren bitartez ezi, edo mugimenduaren eskola, edo ez dakit nola ditu beharko genioke, eta guztiz ados, ludikotasuna izan behar du elementu zentrala, erabat ados. Iepa, bai. Ez, Mikele nahi gainan jarri duna, mila ezagutzen gara, eta ez dugu bat egiten, eta nik uste dela eztabaidaren puntu nagusetako bat. Kirola hitza bere konotazio horrekin, ezigarria izan daiteke edo ez. Eta hori ez dugu ez berak, ez nik eragiko, baizik eta iruditzen zaitegea dela oinarrik plantatu duna, eta guk ere nahi gainan jarri duguna. Herri, toki, ikastetxe horretan, zer pasatu arazi nahi duten horko eragilek eta bereziki protagonismo handi erdigunean jartzen. Guk aldundikan, bai, uste dugu ezigarria izan daitekeela, pentsatzen dugu uztartu ahalko direla gizarteak demandatzen dizkigun bi bildo hauek, batetik dago mutur bat, baina ipatu duena, ludiko persona zentroan jarrita eta kirola ez duela ezigarritasun gaitasuna, eta beste batean badago beste mutur bat justo kontrakoa. Lehenago hasi nahi duna, lehenago errendimendua bidatu nahi duna.
zoritxarrez ez die txuriak eta beltzak izango erantzunak. Gu mai gaina jarri duguna da bereziki eztabaida hau. Baina eztabaida hau jartzeko nahi dugu evidentzia zientifikoa erabili. Bestela ari gara ustez eta pentsatzez eta horreko kontutaz. Hoitxe bertan, Euskal Eskola Kirol Kontseiluak EHUren bitartez uste dugu ustuketa lan bat zientifikoa egin duela oso interesgarria dana. Guzti hau oreka baten gainean jartzen du evidentzia zientifikoaren gainean, eta uste dugu izan daitekeela eztabaidarako puntua. Beti ere jarrita, eztabaida guzti hauek izan beharko duela tokian tokikoak, bertako eragileekin, bertako jendearekin eta erdigunean umeak jarrita. Bukatutzat emango genuke lehenengo atalau, hartuko dugu ordu laurdeneko atxeden alditxo bat, bai, ez joan oso urrutira, ze, 11:30 mahai inguruarekin hasiko gea, bale? Venga, gero arte.